Ekimen hau orokorrean guretzat oso inportantea da. Azkenean, Fagor taldeak eta kooperatibak orokorrean gure ADN-ean daramagu konpromiso soziala eta gure komunitatea eraldatzeko nahia. Gure ibilbide historikoa ikusi ezkero, garbi ikusten da hasieratik halaxe izan dela eta guk ere badaukagu bokazioa hori mantentzeko. Beraz, alde hortatik gaur Ulma hemen egotea, Mondragon egotea, Mondragon Unibertsitatea eta Fagor taldea egotea ere oso positiboa ikusten dugu. Bada gero beste bereizgarri bat ere bai, eta da guk sinisten dugula barnetik lankidetzan, elkarlanean eta interkooperazioan. Azkenen, eragilek batzeak emaitzak biderkatzen ditulako. Eta guretzat ideia hori oso nagusia da, bai arlo enpresarialean, baino baita ere arlo sozialean eta eraldaketa munduan. Argi dagoena da, hemendik eta aurrera aldaketa badatorrela eta erronka oso potoloak edukikula, ez? Orduan guk erakunde publiko moduan, gure betebeharra erantzunkizuna eta gure nahia da, herritarrei bizimodu duin bat emutia, beraien beharrei erantzutia, ez? Eta uste dugulako proiektu batek, zela ez, bakarrik baino, danon artean, eta ez bakarrik erakunde publikoa, baizik eta inkluso herritarrak eta ordozen beste erakunde batzuk, unibertsitateak, enpresa guztiok dano batera, elkarlanean, erronka horrei erantzun askoz hobien goxauela. Norbera bakarrik baino, erantzun hobi izango dela eta gainera ez hori bakarrik, guk uste duna da baita horre berak, saretze horrepe, hortipe danok ikasikula eta gupe bai. Eta gu behia udal moduan, gure lan esparrutan be, hortik ikasi, elikatuko gaiela eta erantzun bat be igual hobia egun alkula, ez? Usteot komunitatea izgako bat izango dela D2030an. Enpresa mundua, erakunde publikoak, gizarte soziala, eta uste dut horrek emongo dabela aurrerantzean be fruituik. Ez bakarrik ezberdinak batze utzagaitxik, ezpada ezberdinak batziak ekintzari emoten dutzalako indarra. Eta emoten dutzalako berezitasuna horrek onerako baino ez tabelako eragiten. Komunitatea goienan langai dakau urtetan, landu duzu zer, eta D2030ekin batera komunitatean hausnartu ingau, pentsamendu bat emongo zau komunitateai, eta komunitate hori pentsatetik egitera pasatzean egongo da gure lanetako bat. Gauza real bat egiteko eta gauza ukigarri bat egiteko. D2030ean gure are zatisa horri piniko eta gure langintza hori izango da. Eskualde mugan batzen gaituen entidade publikoa garen einean, ezinbesteko apetzaia isaku horren ekimen honen parte izatia. D2030 ekimenak garrantziako eskualdiantzat gehixen bat ekimenan barne eragile ezberdina dauzela, bai herritarrak, erakundiak, erakunde publiko pribatu, hezkuntza erakundiak, enpresa eta sare horrek egiten dauelako azkenian garrantzia horrek emute xau, saretze horrek emute xau garrantzia. Bat egiten du D2030 proiektuarekin, ez? Azken finean ikusten dugulako horrela ekimenak garrantzia handikoak direla, esanguratsuak direla, bai eskualderen ikuspegitik, baina baita ere lurralde osoaren ikuspegitik. Horregatik diputazioa egotearen arrazoia, ez? Eta zergatik da garrantzitsua, azken finean bat egiten dugu hausnarketan, hemen bailara mailan eman den hausnarketa horrekin. Azkenean dauzkagun erronkei aurre egiteko elkarlanean egin behar dugula sareak sortuz, ez? Eta horren oinarrian egontzan, bai 2016an Foru Aldundiak martxan jarri zuen ekimena, hau da, etorkizuna eraikiz, ez? Eta filosofia berbera du nire ustetan Gipuzkoa 2030, ez? Alde horretatik gure babesa ematea ezinbestekoa da, azken finean guretzako oso garrantzitsua da, hori ere zabaltzea beste eskualdetara, ez? Horren azpian dagoen ideia bat izango litzeke, komunitatearen aktibazioa, ez? Dauzkagun erronkei aurre egiteko, eta diputaziotik lurralde mailan etorkizuna ikizekin, hori ere bilatzen dugu, ez?